Ez genuke nahi irailera horrela iritsi, hilala biziko partida batekin, baina hauxe da gaur egun Realak bizi duen errealitatea, eta gaur errealitate hori datuen bidez azaltzera gatoz, ze datuen bidez azaldu daiteke, Markel. Bai, askotan aipatzen dugu ondorioak ateratzea partida baten ostian, beharrezkoa dalaz, eta batzutan gorputza berak edo, burua berak hori eskatzen dizu, ez? Azkenean barruan dakasun rabisa hori ateratzea, baina beste batzutan, datuak ikustia eta taldean nola dagoan ere, begiratzea ondo dator. Zaila da, ikuspuntu arrazional eman, bai, arrazional hori ematea partidua orduantxe bukatuta dagoenean, ostiralean gertatu zen adibidez, baina orain pixka bat hotzean egun batzuk pasa direla, nik uste merezi duela, ez? Ze Bai. azkenean taldea egoera zail batean dago, eta gu hementxe gaude analizatzeko edo hori aztertzeko, ez? Ikusi genuen ostiraleko porrota oso gogorra izan zela eta orain asteazkeneko partida hilala bizikoa da, bai taldearentzat eta bai entrenatzailearentzat. Ze orain arte bildu ditugun datuak ez dira batere onak. Bai, alde batetik Sergio Franciscorentzat azkenengo eguna izan daiteke edo azken aurrena, eta bestetik aurrean dugu taldearentzat, Mallorcarentzat, Jaguar Arrasateren azkenengo eguna izan daiteke. Orduan, bata bestearen berdugua izan daitekela esan dezakegu. Gaurkoan, xonek aipatuan bezala, Realeko egoeraren datuak ekarriko ditugu, zer gertatzen ari den ikusteko. Alde batetik, ez da ikusten ari gera, ez dela soilik zehose futbolistikoa, kompetitzia falta Realari, eta hau batik bat dator lehiak galtzean eta erakusten duen pasibitatean, ez? Ze Realak lurretik lehiak gutxien irabazten dituen taldea da, 54 soilik. Justo beste egunean komentatu genuen, arima gabeko talde bat dela orain momentuan, eta hori mentalki igarri egiten da zelaian. Ze orain arte aurrean izan ditugun bost taldeak gu baino gehiago izan dira, bai futbolistikoki eta bai mentalki. Orduan, adibidez, lakartujan gertatu zena beste egunean, ez da soilik Realak ez dituelako 3 pase segidan ematen, baizik eta gauzak zailak jartzen direnean, akatsak egoten direnean, taldeak ez duela hori aurrera ateratzeko gaitasunik, eta hori Hori da. horrelako datuetan erreflejatzen da, adibidez, duelua galtzen, ez, lehia hori galtzen, eta gehien galtzen duen taldea da. Gero egia esan ere, Reala oso kaskar dabil areatan, eta hori Reala bezalako talde batentzat Kaltegarria da oso edo. arazo larria da, ze Bai. azkenean ez da erraza horri buelta ematea mentalki hain flojo bazaude, ez? Alde batetik, jaurtiketa gehien egiten dituen bosgarren taldea da, hori ondo dago, ez? 16 Bai. jaurtiketa gitxo gara bera partidoko asko direla, baina bat, atera oso gitxi joaten dira, eta bi, atera doazenetatik, 6 dira gola bakarrik. Orduan, Osea, horrek erakusten du, area zapaltzea bai, baina nola. bai, asmatzaren euneko hori oso basua da, ez? Eta azkenean, askotan adibidez, ikusi genuen Barreneren asistentzia horretan, Braizentzat, nik uste gola itxeko kapaz bazala, ez? Porterua regatia bostian. Ikusten dugu, konfiantza maila taldian orokorrian oso kaskarra dala, oso basua dala, eta azkenean, egoera horietan ere eragin hori izan dezake, ez? Gero bestetik, defentsiboki eta bat datu hau oso gogorra da, Realeko atera doa zen jaurtiketen erdia, golak dira. Hau da, 18 jaurtiketa izan ditu Reala jaso ditu iruzutoinen artean, eta 9 gol jaso ditu. Eta kontuan hartu behar dugu, eta hau garrantzitsua da, Real Madriden kontrako partidan, Remirok goleko balioa zuten 4 geldialdi egin zitsuela. Osea, datu hau, geroz eta kaskarragoa edo behintzat txarragoa izan litzateke. Bai, Remiroren 4 geldialdi horiek are larriagoa egiten dute datu hau, ze honek erakusten du Reala orain momentuan kristalesko talde bat dela, eta kristaleskoak diren talde horiek oso gaizki pasatzen dute denboraldian zehar, begiratu Girona nola dagoen, begiratu beste taldeak aurreko denboraldietan nola egon diren, eta orain momentuan Realaren egoera horixe da, eta kontziente izan behar gara horixe dela. Orduan, nik uste dut taldeak ez badu benetan sinesten horrelako gauzak ez badira aldatzen sufritu egingo duela, benetan sufrituko egingo du. Orduan, datu hau nahiko esanguratsua eta hirugarren Bai. bat daukagu ere. Honek erakusten du oinarri on bat egon daitekela, hau da ideia on bat eta Realak gauza batzuk ofentsiboki ondo egiten dituela, adibidez baloia galtze ondorengo
presio hori Presioa. ondo egiten du, baina gero beste momentu batzuetan egitea daude eta hori gola sartzerako momentuan kaltegarria da taldearentzat. Adibidez, ikusi dezakegu, presio altuko errekuperaketen osteko jaurtiketen ehuneko handiena duela ligan, hau da, baloia lapurtzen duenean gehien jaurtitzen duen taldea da ligatik, Bai. 135. Hau datu Eta honena. bai, datu hona da, ze ikusten dugu, eta bidez Kartujan ikusi genuen argi eta garbi, Realak presio altua jarri zuanean, alde batetik gola etorri zala, eta bestetik, golaren ostian nahiko aukera izan genituela. Orduan, Realak mentalidade edo behintzat, ez dakit nola esan, hori provoko behar duala, ez? Aurkariaren gan, faio horiek provokatzia, eta horren ostian golak bakarrik etorriko dira. Gero bestetik, eta bai, esan dugu zelaiaren hiruerenetan gertatzen dena, baina eske gure arean ere, akatsetatik datozen 5 tiro oparitu ditu Realak, uste dut ligan laugarrena dala, eta akats hauetatik 2 golian amaitu dira. Orduan, klaro, konpetitzen duan talde bat izateko, alde batetik solidua izan behar zeratzean, ezin dituzu gauza edo, aukera tontuak beste taldiari oparitu, eta urrian dakasuna sartu inbiar dozu. Orduan, hau esan da, nik uste zaletuak gogorak izan gerala partida ikusita, baina azkenian nik uste Realak zaletuak bihar ditzuala, eta hor ere, guk ere gure partiokiko duala Real animatzen. Bai, nik uste dut azken datu horrek, eman duzun azken datu horrek oso ondo erreflejatzen duela Realak zerbizi duen gaur egun. Ze azkenean bere akatsetatik hasi da galtzen, berak sortutako eta inungo beste arrazoirik gabe, berak egindako akatsetatik hasi da galtzen, eta hori ja aldatu behar da. Orduan, orain nahi baduzu, Mallorcarekin sartu gaitezke pixka bat, ze azkenean Mallorca gure antzeko egoera baten iristen da, 5 gol sartu ditu orain arte eta 10 jaso, Realak 5 sartu eta 9 jaso ditu, eta anoetan ikusiko dugu elkar. Orain arte Realak anoetan ez du lortu, etxeak suposatu behar duen zona de confort esango genuke hori, ez? Bai, eta arrarua da, ze denboralde honetan 4 talde daude, garaipena lortu ez dutenak, eta bitxen artean dau Celta, Mallorca, Girona eta Reala. Eta ikusi non zeuden 4 talde hauek aurreko urtean edo indala 2 urtez. Orduan, ikusteko zera aldatzen den kontua konfiantza maila ikusita. Gero bestetik, jasotako bihurketen bigarren euneko handiena du Mallorcak. Orduan, Reala bezala ere, defentsan oso kaskari biltzen da. Eta naiz eta bi zentral nahiko gogor eta duelo aere horietan. Handiak bintzat badira. Bai, horregaitxik. Eta gero, nik uste dut Mallorcak ondo egiten duen gauza bat, eta Realak agian oraindik ez daukana, futbola batzutan simplifikatu egiten duela da. Hau da, ez dakit nola erasotu, gauzak saiak ipini zaizkit, baloia murikiri, area barrura, buruz, eta gola sartuko dut. Eta hori, Realak aurrez aurre izango du, eta bilura ematen dit, Bai, baina arazoa eta nik uste da, gure aurrelaria gauza asko ematen ditzuela orokorrian, ez? Baloiakin oso trebia da, baina ezin dizkiozu gauza horiek eskatu, ze fizikoki ez ditxo ezagugarri horiek. Hori esan da nik uste ere, partida hontan ere gorrotxaren papera oso garrantzitsua izango dela, ze badakigu Sergi Darder eta Realian aurreko partidan ere sartu zuan anoetara etorri zanean, rekorrido askoko jokalaria dela, ez? Trebetasun handiko jokalaria, eta kure zelai erdisa trinko mantentzia, eta oin bai ez beti zen kontra bezala, garrantzitsuena izango da, azkenean, Realaren ezin da haulezi bat izan zelai erdisa. Bai, Darder madarikatu honek, bai errege kopan, bai pasaen urteko ligako partidan, oso partida ona egin zuen anoetan, eta gauzak oso zailak ipini zizkigun. Orduan, hemen komentatzen duzuna, bat gorrotxaren papera garrantzitsua, eta bi, zelai erdiko pieza horrek ez burua galtzea, eta bigarren sartian gertatu zena, ez taldea apurtzea, ez? Azkenian gorrotxa aldatu zuenean, Soler jarri zuen pivote moduan, eta gero aldaketekin taldea erabat apurtu zen, eta zentzuga hasi zen jokatzen pixka bat, orduan garrantzitsua izango da hor pixkat koherentzia mantentzea, ez? Mallorca baja batzuekin helduko da, Kumbula alde batetik, Javi Llabres eta Jan Virgili sentsazio onak utzi dituen Barsako jokalaria zena, 20 urte azpiko Espainiako selekzioarekin joango da, Jon Martin bezala.
Eta kita bezala, orduan, Realak 3 zentral izango ditu, bitaldiak osatzeko ez, kita Japonekin jungo da, eta zuke padozu bezala Jon Martin ere Espainiakin, orduan, nik uste, 5 defentsekin jokatu biharrian, laukin ikusiko dugula, eta hor bai, bi sistemak, a priori, ez dakigu Sergio Francisco non aterako dan, baina nik uste 4-2-3 batekin aterako dala, parekatu egingo dira, eta oin bai, txaletatzarrentzat izango da susko proba bat, ez? Muritsi du aurrian, badakigu txaletatzar oso handia dela, orduan, jokalari azkarrentzat ez, baina jokalari handientzat bai dau prest, nik uste aurre egiteko. Bai, azkenean bere ezaugarrietara hobeto egokitzen diren jokalari hauek dira, ez? Goitik ondo doazenak, ez direnak oso biziak, oso azkarrak, baina lehia horretan ezaugarri berdintsuak izan ditzaketenak. Orduan, alde batetik, zuk esan duzu 4 defentsekin jokatuko dutela, nik ere uste dut izan daitekela aukeraren bat, gero ikusiko dugu Darderen papera zein den, ze orain arte berak izan du baloia atzetik ateratzeko behar hori, erantzukizun hori, bai, behar hori, ze taldeak behar zuen, orain, hanka honeko jokalaria dituzte, Pablo Torre dago hor ere, Samu Costa da ezagutzen dugu, oso jokalari gogorra dela, eta gainera baloiarekin ez dela jokalari txarra, eta orduan ez da partida erraza izango, anoetakoa, 9:30 gainera, berandu da, jendearentzat zaila da, astean zehar joatea, orduan ikusiko dugu zein den anoetan bizi den egoera, espero dugu oso hotza ez izatea, ze pasaden demoraldiko partida batzuk ikusita gainera astean zehar izan zirenak, hor hobetzeko daukagu, eta taldeak orain momentuan behar gaitu, eta hor egon behar gara. Bai, hor egon behar gara, eta gure berua, jokalari batez ere erakutzi behar dugu hor gaudela, eta momentu hauetan ere, ez bakarrik Championsa edo Europa jokatzen dugun bakoitzian, momentu hauetan ere, euren onduan egon behar gera, eta gu ere euren arimaren parte izaten. Ez da raza, batzutan, baina hor txengo gara. Eta komentatuko dugu, gertatzen dena, hurrengoko egunetan. Hori da.